Kaixo, Arane naz, Labaseta ikastolako ikaslea. Ezagutu nahi aldozu nolakoa den nire ikastola? Ni, hilabete batzuk nebazala, hasi nintzen Txanagorritxu aurre eskolan. Nire bigarren etxea zan, goxo-goxoa eta lasaia. Nire irakasleak be, ia familiakoak ziren. Bertan, Montessori metodoarekin eta nire lehenengo irakaslearen eskutik, hainbat gauza ikasi nebazan. Orduan oso txikian nintzen, baina orain askotan pentsatzen dut zein garrantzitsuak izan ziren han ikasitakoak. Nire beste lagun min batzuk berriz, Arrigorriagako bihotz aurreskolan ibili ziren, Labasetara etorri aurretik. Bertan, abesten, dantzatzen eta batez ere, hitz egiten ikasi ebela kontatzen dabe. Eta oso gogorapen zorientzuak dekiez. Ondoren, nagusitzen ninoian lez, Labaseta ikastolara egin neban salto. Autobusean etortzen hasi nintzen, nire laguntxoekin. Ikasle nagusiago batek laguntzen ninduen gelara. Eta oraindik gogoratzen naz, zelan posten nintzen heltzerakoan irakasleak egiten zidanan harrera. Beragaz, negarra, barre bihurtzen zan. Beste batzuk, lehenago etortzen zidan gurasoekaz, eta bertan gozaltzen eben goxo-goxo. Gelan, hainbat gauza egiteko aukera geunken. Bolen piztinan divertitu. Liburutegian, mundu berriak deskubritu. Gorputza trebatu. Hizkuntza ezberdinetan abestu. Nire andereño maiteagaz gauza barriak ikasi. Eta batez ere, jolastu. Jan eta lo lasai egin. Ez dago txarto, ezta? Nagusiagoa egin ala, 3, 4 eta 5 urteko geletan hainbat gauza ikasi nebazan. Eta danak modu divertigarrian. Irakurtzen eta idazten, ia infinitora arte zenbatzen, filosofoek bezala ondo pentsatzen, zientzialariak bezala ikertzen, naturarekin bat egiten, artistak bezala sortzailea izaten, zentzumenak garatzen. Orain, lehen hezkuntzan nago, eta batzuetan ni neu beldurtzen naz ikasten dudan guztiagaz. Gainera, modu eta erritmo desberdinetan ikasten duguz gauzak. Teknologiagaz, jolasen bidez, irakasleen laguntzaz, lagunekaz, entrenatuz eta esperimentatuz bakarrik ikasten ere ikasten dut. Gehien gustatzen jatana, proiektuen bidez ikastea da. Irrati saioak, urriko azken asteleneko azoka, arkitektuen proiektua, esperimentuak, eta beste hainbat eta hainbat proiektu. Horiei esker, ikasten dudazan gauzak bizitzarako balio deustie. Ez hori bakarrik, jada, nagusitxoan nazenez, arduratsua izaten ikasten nabil, nire buruaren ganako eta besteen ganako. Nire amak dio, irakasleak denak kontatzen dutxola, eta oso pozik dagoen anigaz. Eskerrak! Sarritan etortzen dira gurasoak ikastolara irakasleagaz berbetan. Eta dinoe, eurak be asko ikesten dabizela guraso eskolagaz. Eurek be ibiliko ete dire ariketak eiten gero guri laguntzeko. Batek daki. Ikastola amaitzen danean be, gauza gehiago ikasteko aukera daukat eskolas kanpoko ekintzetan. Yoga, dantza, saski, robotika, ingelesa, artea, perkusioa. Eta nik nahi dudana, aukeratu daiket. Labaseta ikastolako leloa, pertsona garatuz gizartea eraikitzen danez, hainbat ekintza kulturaletan ere parte hartzen dugu. Fair Saturday, euskararen aldeko korrika txiki,
Nire nebak esan duztanagatik, bigarren hezkuntzan be oso pozik dabil. Lan gehiago egin behar dela dino. Baina pilo bat ikasteko aukera daukazala. Aste bakoitzean, etorkizunean zerbait ezberdina izan nahi dau. Nazioarteko parlamentaria, artista, ingeniaria, medikua, enpresaria, arkitektua, zientzialaria, filosofoa, edo agian astronauta. Badakizuen, ondo hasten dana, hobet amaitzen da. Zatoz gurera!